Ikuslentzulea agurgarriak ongietorriak ur eta lur saio honetara. Gaurkoan Xaloa Telebista bortziretara hurbildu da eta bi gai jorratuko ditugu. Alde batetik, Lesakan Linjurren bordan sagardotegian Juan Marikin egonen gara eta berak aipatuko digu ze nolako sagarra eta ze nolako sagardua lortu duten aurten. Eta bertze aldetik Xabier Petrirenarekin egonen gara. Bera basozaina da eta izokina eta nola dabilen afer hori aipatuko digu. Hori dena gaurko ur eta lur saioan, ez galdu! Beno, Linjurren bordan gaude, sagardotegian, eta nire alboan etxeko nagusia, Juan Mari López. Eskerrik asko gurekin joatetik. Bai, eskerrik asko zuen etortzeagatik, eta nagusi jau morroia igual, nik uste denetik tokatzen dela, morroi lanak, nagusi lanak dena batian. Nagusi dena tokatzen? Dena batian, bai. Ederki, konta iguzu pixko bat, jai ideki duzu, urtarrilaren lehendabiziko hastian edo ideki zenuten. Konta iguzu pixkot nola joan zen irekira hori? Guk erregik eta gero erekitzen dugu, erregik eta urrongo hastian. Bino, irekiera ofiziala, Nafarroko sagardo elkartiak iten dugu sagardotegi desberdinetan. Orduan aurten tokatu da Larraldean. Eta Larraldean ereki genuen, lehen ostiralien ereki genuen, eta ondo jontzen, urtero ezela ondo jontzen, eta txupina zeuman genien, eta menik aurre animo. Ederki, nola ikusten duzu aurtengo sagardua? Nik uste aurtengo sagardu ona dagoela. Sagardu ona dago, sagardua garbitua dago, eta aixeaten den sagardu izango da. Nik uste aixeaten den sagardu izango dela. Igual gorputzik aragarriek ez du izango, bino errexe edaten den sagardua bai. Zenbat kupeltu dugu, hemen? 13-14 bat edola bai. Eta desberdintasunikan, aritzen zara egiterakoan eta sagar desberdinak sartzen, zenolako formula erabiltzen duzu, gazi, gozo... Bai, esan dezun bezala, bariedadia, sagarran bariedadik, bariedade asko daude. Eta igual izango ditute, 15 bat, 20 bariedade orduan. Eta esan dezuna gaztila, geza, garratza, denetik pixkat. Eta gero, kupel bako txiama gutxio gehiago, prentsadan araberian ibiltzen pixka bat. Segun ze prentxada den, barrika batea pixka botak, ezagaixio badu, horrena gazti pixka balima nasi. Baina, gutxo gehiago nola itxeko sagarrekin egiten dugun, orduan, ez geha ibiltzen, erotur ez geha egiten. Beti etxeko sagarra erabiltzen zu? Generalin generalian, sagar pixka badagat eta generalin bai. Sagarrare azkenek urteetan, 2 urtetik behin eman izan dudu, generalian. Lehen dehala zen, eta hoain nik uste, geota gehiago hasi da, 2 urtetik bai. 2 urteko sagardu ere izaten aldugula, eta ongi mantentzen dela? Bai, gaur egunin hotzakin eta sagardu ona balima da, eta gorpuz pixkat balima du, sagardu ondo mantentzen da, 2. urtean. Arazorikan gabe? Arazorik gabe. Bakarra, urtero egiten dugu, ez dago nien de, gutxillo dago nien de, egiten dugu, pixka bat, iparraldetik harri izan dut, urte batzutan, ez dugu nien, zeatik Doneibane garaz ingurutik, gaina hemengo bariedadeko sagasti badaka, bino generalian itxeko sagarrekin nahiko izaten dugu eta sobrature egiten dugu sagarra bai. Gero txertatzen eta zuri ibiliko zara? Txertatzen gehiago, anai bat aitzen da txertatzen, eta nik kimaketan eta kimaketan eta astolan egiten dugu, belarra moztu, kimaketak, hortik pixka batena, eta txertaketa eta anai bat egafizien jongila du txertaketetan bai. Lehen hasi gara erratien ideki duzuela, jendire ibiliko da, ikusten duzu aldaketarik edo lehen afaltzera gehiago, orain bazkaltzera? Nik uste azkeneko urte batzu badiela, bazkarietan jende gehiago animatzen dela. Eta nik uste pandemiatik eta... Ordu ez geroztikan? Somatzen dela? Asko bai, jendea garratxetan nik uste, gure itxien mintzat arratxetan ibiltzen da jende pixka bat, bino lehen arratxetan betetzen zen. Lehen ez zen eguardietan betetzen, eguardietan betetzen da, eta bataz beste ez dago kexatzeik. Bino, tendentzia aldatu da. Orduan aldatu dela, ez? Lehen gabaz edo jendia erraixago gelditzen zen?
Orain ja erretiratu eta bazkaltzera edo errexago. Bai, eta dena larun bat eguardiko nahi du jende guztiak. Dena larun bat eguardila, baina bueno. Zizpatu ezkero, gelititzera siestan. Hoi da, eguna luziago dago eta, bino. Zenbat personandako lekua duzu? Hemen egun damar lagunentzako izaten dugu. Eta bete bai egiten dela, ez da? Bai, eguarditan, larun batetan eta igandetan eta betetzen da. Ostiraletan eta lehen esan dugu bezala, ostirala gabetan eta lehen ibiltzen zen jendeik ez da ibiltzen. Gabetan gutxi ibiltzen, larun batara lehen beti balima zen, baina erdilea geixio izaten da. Bina guen eguardileak, larun bat eguardilek eta igande eguardile betiek izaten dira. Orduan, bataz beste, ez da gure jatzik. Lehen bezaltxo. Hoi da, lehen bezaltxo bai. Ze egutegi eta ze ordutegi dakoz, ze egunetan irekitzen duzu edo? Bai, guk erekitzen dugu osteguna, ostirala larun bat eta igandia. Bai, bazkari eta afari igandia ez ziken. Pisko terramarko dugu jendiri, noiz zikin duzen ireki eta ze ordutegia, jendi hurbiltzeko, animatzen zaituztet, etortzera leku paregabea da. Bai, nik uste nahiko toki politia dela, eta bueno, gaur bezala eguraldia launtzen du gaur da, eta orduan esan bezala hoxe bai, ostegunetik igande bitartean aitzen galani. Hemengo menua zein da? Hemengo menua da, sagarroteiko geinetan ateatzenen menua. Bakallo tortilla, bakallo prejitua, txuleta eta gazta eta intxaurak eta membreilua bai. Eta gero kafiak edo kopagero edo... Beti mantentzen duzu beti menu hori? Bai, temporada arte bai. Gero temporadatik aparte ere erekilea kontzen dugu udaranta, hor sartze ditugu beste gauza batzu, postre batzuk, ensalada batzuk, kostilla. Bino menuko temporadan, beti eusten dugu bai. Nafar Sagardogileen elkartean zaudete, zergatik sortu zenuten elkarte hori edo nola izan du zen? Egile esan nik Sagardotegi joan dela 24 urterekin nun, eta 24 urte mino lehenoi sortu zen. Ez urte asko, mino lan handia egin zuten, handiskuna mintzat egin zuen, zeak Larraldeako Jesus Angelek. Jesus Angelek egin zuen, Gartziek egin zuen lan handia, eta hori sortu zen indar pixkat izateko Nafarro mailin, ginelako dena sakabanatok. Dena sakabanatok gaude. Gaude, lekaro zen, lesakan, berueten, aldatzen eta lekun berrin. Orduan, aitza latuta zaudete. Hoi da, orduan gaude sakabanatok eta irekierare iten dugu urte bakoitzian etxe diferentetan, orduan zen pixkat elkartzeko manera bat eta indarra iteko edozein gauza eskatu, edozein gauza lortzeko zerren, elkartasun horretan erreixago izango zelako. Ederki. Lehen hitz egiten nahi ginen, larun bata eguerden edo betetzen dela. Konta eguzu pixkot, ze jende mota hurbiltzen den Liluren Bordara? Honea jende, bueno... Denetatik izan bai, minio lasaia. Ez da hemen astigarraga eta hernanira normala den ezala, jendia gaztia joten da. Ara, eta bazkaltzen du, bazkaldu aurretik trago batzuk egin, geho erdi gau pasain, sanut joten da, juergako jendia joten da. Giro desberdina. Giro diferentia. Hemen giro lasaia, generalin giro lasaia izaten da. Bai, generalin, adinare pixka bat, gazte-gaztiek bai, minio pixka baina nire edadeko jendia eta hortik horako jendia. Bigarren gaztetasuna. Hoi da, bigarren gaztetasuneko jendia. Geho, igandetan aurre egintare jende asko etortzen da. Orduan, kliente zea dugu. Lasaieguk edo bentsat giru ezuk errandakoa. Lasaiegu eta ezain bertzeko. Eta hemen inguruko izaten dugu, Gipuzkoatik pixka bat, hemen Bortziri, Malerreka, Iruñetik pixka bat gutxi urrutik gelditzen da Iruñare, eta goi iparraldeko asko ibiltzen dugu. Iparraldeko asko, Sara, Azkain, inguru hortatik asko etortzen da. Oiek ibiltzen diren lekun ongi jaten da, Ongi jante da egiten da, badakizkiten nun diren lekuonak, Oi, bai, seguraski. Eta behin etortzen badia eta normalidade batian eman ezkeo, fidela da, oso... Bai, seguro errepikatu. Bai, oso fidela da, bezero fidela da. Oiek ikusten diren lekuan, errandakoa, ongi bazkaldu eta ongi eraten da. Eta hoixen, esan bezala, iparraldeko asko ibiltzen dugu, eta gehiena Euskaldun iztuna gaine. Iparraldeko Euskaldun iztuna. Bertakoa eta... Erranen dugu pixko Liluren Borda nun dagoen? Bai, esango dugu. Liluren Borda lesakan, Bortzirietan lesakan, eta dago herritikan 800 metroa. Herritikan paseo bat? Bai, paseo bat. Oinez etorri leike? Bai, malda pixka bat dago, baina, goxi apetitu erekitzeko primerakoa. Lehiziko goxiei, eta ero, bazkarire jeisteko, ez da? Bai, oso. Animatzen zaituzte denoi, Liluren Bordara hurbiltzea, eta zuri eskerrik asko nitz, gurekin ebatiatik, bai? Zuei honet etortzen. Ongi joan da dira. Eskerrik asko.
Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Beno, erran bezala Xavier Petrirenekin gaude, bera basozaina da, eta berak aipatuko digu, pixkot, nola dagoen izokinan afer hori do. Ongi etorria, eskerrik asko gurekin egoteatik. Egunon izia. Xavier, egunon. Egunon. Bueno, erran bezala, konta eguzu pixko bat, joan den urtin, nola joan zen izokinan afer hori, eta aurten ere nola ikusten duzuen? Bueno, joan den urteko temporadatikan aurtengora, badago aldaketa bat, nahiko nabarmena, onera. Joan den urtean, udako idortea zela eta izokin gutxi igo zen bidasoan, baina aurtengo udazkena ona izan du da eta izokin desente eta murrain desente igo da. Ikusten duzuela badabilela mugimendu ez? Eta datuak hor daude, aurten 300tik pasatu gara, eta ez dire oso datu onak, baina ongi konten egoteko datuak dira. Joan den urteko datukin, konparatuz? Joan den urtean erdiera etzen iritsi. Beraz, horregatikan, joan den urtean izokin arrantza itxi zen. Debekatu dintzen, itxi dintzen. Eta, bueno, aurtengoari begira, dela gaur egun salsan dagoen gaia, argi dago izokia, poblazioa, ikusi dugu bidasoan aurten, igo dela, baina kontutan izan behar dugu izokia bakarrikan bidasoan daukagun arraina dela, eta onat datozen izokiak 2 urte pasatu dituzte itsasoan. Beraz, guk uste dugu joan den urtean izan duen merma ez da urte nabarituko, baizik eta baliteke heldu den urtean ere nabaritzea. Azkenean, hartzen baldin baduzu izokiaren taula, densidat eta nola joan den urteetan, azkenean aldapa bera doa. Naiz eta aurtengo piko bat izan goiti, baina urtetik urtere ikusten duzu bera bat hartzen baduzu 10-20 urteko grafika bera doa. Bueno, ona da aurten pasatu dena, eta arrantzaren baietza edo ezetza, momentu hauetan oraindik arrantza komisioak dezidituko du, non parte hartzen duten arrantzaleak, gobernuko politikoak, zuzendaritzak, eta baita teknikoak. Eta mahai hortan erabakiko da zer izango den arrantza motonen etorkizuna. Erabakia guainikan ez dakizue, horren esperon zaudete? Bai, oraindik bildu behar dira eta ez dakidugu. Eta gero ere errekan solastuta, amorritaz ere solastu behar gera, eta aurten udan egin ditugun arrantza elektrikoekin ikusten dugu amu arrainak mermatu dela, eta agian laguntza bat beharko du, eta laguntza onena da guk izakiak pakean utzitzea denboraldi bat, eta bera joanen da hobetzen. Orduan, inorre sartuzkero arrantzatzen edo, horrekin bai badakigula pixko goratuko dela. Bai, azkenin badakigu arrantza ezin daukatu, afekzio bat da, beste gauz guztiak izaten aldiren bezala, naturalak bezala. Eta, bueno, hori ere, gai hori mai hortan erabakiko da, amu arrainakin zer egingo den. Arrantzaleak jazten dituzte oztopo honitz horrelako gaiekin edo nahi arrantzatu eta ezin, eta ikusten dituzte... Arrantzaleak normalian nahiko ulerkor daude. Zergatik errekan bizi dira, ondokoak dira, eta beraiek nahi dutena da arrantzatzea. Eta arrantzatzeko behar dute arrainak. Eta beraiek konturatzen dire beraien poblazioiek eta nola dauden. Izango dute beste perspektiba bat, izango dute gai batzuk nahiko dituztenak jorratu gehiago, baina, bueno, hortako daude mai horiek eta hor erabakiko dute gauzak. Gehienek ikuskuzue bai daudela zaintzeko eta
aurrera eramateko eta bai. ulerkor, ez? Ulerko daude, bai. Beno, Xabier, erraiguzu pixko bat, joan den urteko balantzea edo nolako izan duzen? Bueno, joan den urtean, erratu duen bezala lehorteakin jaitsira izan zen, baina aurtengoa emaitza oso onak izan du dira. Bai. Hobeak goak izaten halko ziren, baina gure bidasoa erreka den xumia eta bakarra izanta eta txingudik egiten duen deialdiarekin nahikoak izan du dira aurtengo. Nafar gobernutik nola bultzatzen du gehiago izatera edo mantentzi hori edo nola zer egiten du Nafar gobernuak hau dena mantentzeko? Kasu honetan, Nafarroko gobernuak nik uste dut izokinari kriston atentzioa ematen dio. Jakin dezagun estatu mailan edo Europa mailan hemen inbertitzen dena izokiakin konparatuta altua da, ziren eta jakizue hemendikan, estaziontikan jasotzen txugula ugaltzeko gure teknikariak eskatzen duten M eta R kopuruak, gero piscifaktoriako enkargatuak bere ahalegin guztiarekin lortzen du arroltziak errutzea, atetzen ditu kumeak, eta gero izokin horiek gure marka sartuta bizpoblatzen da bidasoan berriz ere. Jakizuek hori gasto handia dela eta konten gaude, zergatik momentuz gobernuaren erabakia da hola segitzea izokin gaiarekin. Eta hori era bultzatzea eta hori Mugairen egiten duzu? Bai. Aztegi hori Mugairen dago eta plantilan badago jendia eta hori gauza ona da. Nik uste dut beste eskualde batzutan ere gustatuko zitzaten horako esfortzuak izatea. Orduan bai, aipagarri hemen Nafarroan edo ikaragarrizko bultzada ematen zela edo intentzio guztiekin lan egiten dela horri buruz? Bai, hemen Nafarro mailan bastante inbertitzen da izokian. Bueno, Xabier, eta jendia kontzientziatzeko edo ze plana duzu edo zer egiten duzu? Bai, Nafarroko gobernuak bere web orrialdean dauka irekia gurekin jarduerak egiteko eta batez ere saiatzen gara bideratzen aurrendako. Aurrendako eta eskaera normalean egiten dute hemen eskualdeko eskolak. Eta ongi dago, zergatik pasatzen dugu hemen ordutxo pare bat eta aurrak ikusten dute hemen nola gestionatzen diren gauzak. Honat etortzen direte, hemen erakusten duzue? Ikusten dute, arrainak, izokiak eta hola ematen diote importantzi gehiago beraien erreketan eta dauden bizitzari. Claro, ezagutzen dute eta errespetua hortik dator, ez? Tikitetik ezagutzen duzu zer dagoen. Eta hortikan antzinera bai errespetatzen duzula jakinta zer dagoen, ez? Bai, errespetu hori hola ikasten da, ikusi bizidunak daudela hor eta ze importantia den. Gero sortuko dira arrantzale berriak eta irakasleek ere eskatzen dute zergatik aitire jorratzen olako gaiak eta beti liburutan eta ikusten dute, baina hemen ikustea bizirik arrain bat eta asko usatzen zaie. Eta ez bakarra izokinak, baizik eta badirela bertze animali, ez? Bai, hemen erakusten diogu bizitza gehiago badela errekan eta landareak ere bai, ez bakarrikan arrainak. Gero erreka bazterrean ibiltzen diren ugaztunak ere bai. Orduan, saiatzen gara tokatzen den jardueran aldena esplikatzea. Dena azaltzen eta eurek ikusi dezaten eta bai, itzongi, eskerrik asko gurekin egoteatik, Xabier, eta ez dizugu denbora gehiago kentzen. Bale, eskerrik asko egonek ere horrengo bati. Gerate. Beno lagunak, gaurko Ur eta Lur saioa hemen bukatuko dugu. Zuen gustokoa izan du delakoan zaindu ongi izan eta aio, hurrengo arte!